egungo errealitatetik hasiko gara, datu gutxi batzuk emango ditugu, eta abuztuko datuei jarraiki, Hego Euskal Herrian 200.000-tik gora langabetu dago. Araban, zehazki, 25.000, 469, Gipuzkoan, 44.000, 745, Bizkaian, 89.000, 911, eta Nafarroan, 51.000 langabetu. Krisialdiaren arduradun nagusiak diren bankuei, 100.000 euroko erreskatea eman zaizkie. Eta dirutza hori guk herritarrok ordain dezagon nahi dute. Eta Estatu Espainiarra erreskatea eskatzeko zorian dago. Eta de facto interbenituta. Bezaren igoerak zenbait sektore hilzorira kondenatzen ditu. Bestetik, soldaten jaitsierari prezioen igoera izugarria gehitzen zaio, barkatu. Langabezia prestazioak suntxitzen ari dira. Zerbitzu publikoak deusesten eta privatizatzen ari dira etengabean. Esaterako, irakaskuntzan, ikasle ratioak igo eta irakasle kopurua murriztu egin dira. Osasungintzan, kopago formulak ezarri nahian dabiltza. Menpekotasuna duten pertsonak laguntzarik gabe utziko dituzte. Eta pentsioak berriro ere murriztu egingo dituzte. Horiek datu objektiboak dira. Zalantzarik gabe, egoera jasan ezin honek langileon aldetik erantzun sendoa eskatzen du. Eta horregaitik, datorren irailaren 26an grebarekin erantzungo diegu. Gure desadostasuna erakusteko, gure haserrea adierazteko, eta egoera honi buelta emateko benetako alternatiba erreala badaukagula aldarrikatzeko. Egoera honetara ekarri gaituzten horiek, egoera larri honetara ekarri gaituen politika neoliberalen defendatzaileek, hasi PP, PSOE, UPN eta PNV-raino, horiek dira egoera honen errudun eta arduradunak. Gainera, esaten digute, orain arte aplikatutako politika ultra neoliberalak aplikatuz aterako gaituztela krisitik. Orain arte aplikatu dituzten politika berdinak aplikatuz aterako men gaituzte egungo egoeratik. Baina guk esaten diogu hori gezurra dela, ezinezkoa dela. Merkatuek aspaldian erabaki zuten ongizate estatua delako hori finikitatzea. Merkatuen mesedetan eta aginduetara dauden gobernuak lan zikin guztia txukun, oso txukun egiten ari dira. Laster etorriko diren gizarte zerbitzuen murrizketek eta erasoek aldez aurretik egindakoak txiki utziko dituzte, oso txiki. Eta horren ondorioz, batzuk, gutxi batzuk, oso ondo biziko dira, noski. Baina jende askok, herritarron gehiengoak, gorriak ikusiko ditugu. 100.000 euroko erreskatea eman zaio Espainiar estatuari banka saneatzeko. Diru hau beraz, sistema finantziarioari bideratuko zaio, baina herritarrok ordainduko dugu. Bankarentzako 100.000 milioi hoien trukean ezarri nahi dituzten murrizketak, ez dira gauza isolatua. Estatu erreforma baten aurrean gaude. PPek, PSOEk, UPNek eta PNVek aplikatu dituzten politika neoliberalek sortu dute krisia. Eta lehen esan bezala, honi muturreko politika ultra neoliberalekin erantzuten ari dira. Ondorioa, herritarrak pobreziara eta bazterketara kondenatzen ari dira. Enplegua suntxitzen jarraituko dute, eta gainera, langabezi prestazioak eta babes soziala murriztu egingo dituzte. Soldata jaisten ari diren bitartean, prezioak igotzen ari dira. Oinarrizko zerbitzu publikoak jadanik ez daude bermaturik. Pasaden urtean, udan, PPek eta PSOEk konstituzioa aldatu zuten, por zertu, inori ezer galdetu gabe. Orduan ere esaten genuen, estatuarentzat beste edozein gasturen gainetik lehentasuna bankari ordaintzea zela. Hau da, estatuak dauzkan gastu guztien aurrean, bankuekiko zorra ezabatzea zela lehentasunezkoa. Gaur, estatuak diru gehiago gastatzen du bankaren interesak ordaintzen, langile publikoen nominetan baino. Eredu ekonomiko eta sozial hau ezartzeko birzentralizazio prozesu batean murgildurik gaude.
estatu erreforma helburu honi begira ere badator. Hortaz, estatuaren funtzioa errekurtso publikoak iniziatiba pribatuari bideratzea da. Eta iniziatiba pribatuarentzako eremu, aukera eta testu inguru aproposak sortzea. Eta noski, bilakaera honek sortu ditzakeen gatazken gaineko kontrol soziala ziurtatzea. Bada egoera honi buelta emateko alternatiba. Baina alternatiba hori ez dator orain arte PPek, PSOek, UPNek eta PNVek aplikatu eta defendatu dituzten politiketatik. Alternatiba burujabetza politiko eta ekonomikotik dator. Burujabetza politiko eta ekonomikoaren alde dauden guztiekin bat egin behar dugu. Euskal Herriaren burujabetza eta eredu politiko ekonomikoa aldatzea nahi duten guztiekin, gehiengo sozial, sindikal eta politikoa osatuz. Eremu politikoan ezkerreko aliantza soberanista dagoen bezala, eremu sozialean ere beste horrenbeste beharko genuke. Estrategia soberanista bere osoan gauzatua izan dadin. Euskal Herria Bilduk, irailaren 26ko greba orokorra norabide horretan kokatzen du. Krisiari, erasoi, erantzuteko greba izango da bai. Baina ez da erantzun utxerako tresna izango. Euskal Herriaren burujabetza politiko eta ekonomikoaren bidean urratsa izango da. Jendarte eredua aldatzea helburu duen estrategia soberanista hori abierazteko greba orokorra izan dadin nahi dugu. Tamaitzeko, datorren irailaren 26an hitzordu garrantzitsua dugu. Eta egun horretan bertan, zein horren inguruan deitzen diren mobilizazio guztietan ere parte hartzeko deia luzatzen dugu. Euskal Herriak, beste behin, Madrildik datozen inposizioi aurre egingo die. Eta egun horretan, irailaren 26an langileok greba egingo dugu.